Ta zein ziran bazuen umetan jolasak, Iak denbora gehiagi ez altzaigu pasa. zertan pasatzen zen dun orduan arratsa. Algenduan moduan eta geure kasa. Tira goma espazan bagendun porkasa. Bigarren itzorrekin sortu zaikarkaxa. Gaurko gazte jendea ikasten eskasa. Tiragomaz tiratzen hortan da erraxa. Edukiko zenuten bainora botea. Baina napunteria sarri arlotea. Zeri egin nahi izan zenion kolpea. Egiten ez genuna geldik egotea. Zerbaiten saia behar sasoi genuan da. Ta gero iritsi da beste batzun txanda. Gure gaztearoa olaxe joan da. Ulertzen aldi da zu Nintendo esan da. Hora, Imanol, egiduk ire buruaren aurkezpena. Ez jaioitzen, non, gurasoak. Jaio joanik, azpeitin, gaina aurrena esan behar dit, izan nuela zuhurti kristona. Mundu ontara behin jaio behar, eta bertan jaio nintzen tokira jaiotzea. Mundu herri zoragarrienera, Euskal Herrira jaio nioan. Eta beste bat zuhurte bezala jotzeiet, Euskal Herriko baserri batera. Eta baserri giro horrek usteiet nire burua jasten da nire nortasuna lantzen izugarri erakutsi ziela. Noiz jaioitzen? Jaio joan, gerra urtien, gerra hasi horretik. Gerra jaio zen eunien nizkianik 6 hilabete eta 6 egun. Osea, urtarrilen, 36ko urtarrilen, 12 jaio joan. Eta jaio joan land eta auzoko baserri batean. Hain zuzen horko erreka arteko zehortzen, auzo polito hortan, 8 baserri ituan. Da, ituan baserritarrak, gure txekuak eta gure inguruko jende hori, eta bar da, oso jende lizkoia eta baserritarra eta bar da. Eta oso arro sentitzen hau, batetik lehen esan da bezala Euskal Herrian jaiotzetik, eta bestetik baserri horrean jaiotzetik. Euskal Herriko baserriak, ausartuko niko esaten, baserri bakoitza unibertsitate txiki bat zala. Eta hori, pisket, adierazteko esan erikik, unibertsitate bezala meritu hori emateko, gurasoek Aitzona, Amona eta Aitzea bintzen dituan, esateko komun analfabetoak. Amak bazien eskola pekimak eixio. Eta amak erderaze pixka moldatzeoan, da Ameriketa junteko Amonan 3 nahi baituan, bat Argentinan da beste bilekuan, eta haieri kartaz da idatzit dituzuten, haien ondorengo eta erderaz da bar da, eskola pixketekoan, baina Aitzona, lehen zaten bezala, Aitzona, Amona eta Aitzea analfabetek ituan. Baina bazien alako nortasun bat natura irakurtzeko, horretik
esan diat, basarri bakoitza, unibertsitate txiki bezala, naturaren portaera, eta naturak gizarte egitea mundua ze eman zeion hori baloratzen nolaz egiten harritzekoadek gure atxona haiek. Haiek urtaro bakoitza neurtzen ziren, dio beharretara ze laguntza eman zezaken halako zabat itxiko, hausnarketara deitxiko, eta egin berzuten hasi bakoitza ereiteko ze urtegarai zan ona, zate batako hartu baiteko San Isidroak, arbila ereiteko agostuen azken aldea, garila azaroan dabar, eta mundu hori dena natura irakurtzen segiten ikenagarri. Eta horrez, aparte, gero, behan bizi beharran eraginez zegoen oski, abere mota guziak, nola ezagutzen zituzten, eta abere mota bakoitzari, hasi eziketatik eta alimentaziotik nola laundu berzitzaion da bar, eta beharra maizu honadek, eta beharra gaimizte eragiten dik, eta hori landu zeien izugarri, eta sendi baten barruane garrantzi izugarri ezean, guri ematen zuten eziketak. Zuen ama, izena esan goituzek eta azpiti gara zen, Bai, aitauan arruarra. Honea panai batea etorri morroi eta handigen ezagun inituen dezkondu, baina amauan gure basarri urte, antzibarrena basarrikoa. Alaba bakarra, bi eizpa hemen ituan, baina beste eizpa oso gazte ezala hile emetzitza joan. Eta alaba bakarra guan. Eta haiek geho, ondoren, gara hartan bikote batek zezu harremanik izen behar baldin zuen, pekatuk ezeitezkotan, egin behar zian aurrak izeteko bakarrik, bezala pekatuan, eta orduan amarrume, behatzi anaita arreba jaio ginen etxien. Eta nik orduan pixka bat, gaztetan, askotan gazak gine batile, baina eman ziuten maitasuna nahikoa, babesa zer esanik ez, alegin dana intzilen, persona bezala bakoitza jazten, etxeko aur bakoitza eta bar, da ezik eta usteanik eman zigula perfektua. Eskolan egon bako goma? Bai, azpetiko plazan, kiosko gaino baldin ziren, marista egituan, eta garai hartan, gerra ondorengo historia egituan, eta dena erderaz, gaina mariste beak ere bakar bat egongon euskaraz egitenak, baina besteanak euskaraz etzegitenak, eta erderaz ikusi ginen, eta ni goatzen hau, beste hola bertute polibete kontuteko hit, eskolan gebiltzela, guri ez de kasero tonto izan egizikoan. Zenbait jendek, kale humiak, eta aspaldiko esagerarekin egitzetan parintokatu, baina ez batek kaleko bere buru askarze zegoen tipo egiteko batek, kasero tonto egiteko batek izan mentzan egun baten, gaur gabein gure amak paristik umiek harri dik. Joño, zuei gozer, diro eguzu eta gure amak atxin itizkik. Zeintzan tontuan, bazeretara, kaleume ziprestin hori dek. Eta, neroni nebi, etzean inork esan, aurrek amak ekartzezionik, baina etxien ikusin eskin jaiotzen hasi behiak, umeikien, ardiak, xarrek umei jaiotzen, hainbeste aberi mota jaiotzen da bar,
Natura behar esan zen, nire ama egin jola, ez zuen bat egin esplikatu berrik, zain egin, nola eakusten zuen baserriak, lehen zanetan, unibertsitate horrek, nola ezi genitun, da gero, beste gauz bat oso garrantzitsua, erakutsi zegoen guri, ardura gartzen, eskolatik egin behin, 6-7 urtetik aurrea, eskolatik etorri, eta emango zioan, altzan moko, meinda moko eta bar, eta gaur, behi ezaitu, arbella atea, beti zerbaiten ardurak. Eta orduan, guzti horrek, nik usteat orduan ez zioan grazi egiten askotan, haintzez izkuten lanak, baina guzti horrek ardurak hartzen da, barda, nik usteat izaki bezala hasten asko laundu ziola. Eta oin baloratzeanik, guri eman zion ez ziketa. Eta gero, pasabaian, bizi behar, eta hortako, ez dira zen, baina gure txin maiztarrak joan, markezan hau etxea. Eta diruz da, beti justu, alia hausen ibiltzea joan. Baina, gure etxien, gure ama behak alagotxe izaera zean, izketan da esan zen behin baino gehiotan. Diruz sobre edatzeko baino, gu baino aberatzo zein deba. Danok osasun onazeko. Gure etxin dagoen humori eta launarten ibiltzeko dagoezuen aukera hori eta abarda, eta goze-gozire bintzete azetxe goze egita abarda, gu baino aberatzo zein deba. Eta ze hori, oitan sinistu azizion, da nik usteat, persona bezala jazten izugarri landu ziola. Ama, ipatuko honetan, egu kontatutako anedotatxo batzuk hemen, kontatuta, nunbait, soloa nahi zinetela, igontzako urrea bilatu guen, solo. Eta amak, inbidia pixka bat gutxinez bizteko, areskua usatzeko, agantzatzeko amaberkideak oroa beretzeko eman ziren, ontzako urre hori. Ze emakumea biltzen da hor, ekintzu hortan. Gure amak garrantzia handiena ematen zoan, dudigabe, sendi osoko giroari. Eta arek, ontzako urre hori guri inoi kasori egin gabe, agantzatzeko frailiek erekuntza berri hori iten aiziela, amak ginen koroia egiteko, norbaitek urre zatin bateo emateko aukera baldin mazegoen, estimateko zutela, eta intzile behen prediku hori. Eta fraile hori eskera etorri zanien, etortzi joan urtero, txesetxeta, etorri zanien, entzuan ontzako hori eman, inori galdetu gabe gure txien, beste inori. Eta behar genu beti intzian kalkulua, ontzako horre hori, gerra denboran gauzak nahaztu ziek garaien, ontzako horre hori izangoan, uste zian bintzat, aitonak eta gordeta zeugaten ontzako horre bat, eta etxiek errebizatzea etortzeko bildurro horrekin, egin ementzitxien hiltze baten, zeuskaten gauzako labalioko gauzak hartu eta sorun zartu. Eta gero, gara gartako gordilek, kurpil zorro-zorrotza zizkien, da txuri honez behintzat, gordi zien borre matzeko ino euskalo handik, denbora desente hau, zapaldu izan gotu zeben, sotu zeben, da gero, goldi gine zerbait gine. Behintzat, bili hasi, eta gero SMS-ien bilatu, eltze horren arrastorik. Eta, hola, galduteko diru hori izangoan. Eta gure amante hori eguan, ontzako horre hori, gure atxonara o atxekoan bate batetik. Ibiletuan. Ike eure izeteko grina ilusio hori izen ezakean. Eta beste anaiek berriz, baina atxeko baldin mazan, zaratik izen berdu horrek eta bar da. Horrek, basikeak, alkara egin dago zuen harreman egin de, igual etzula horrek inengo arazoik sortuko,
Baina, are arazoi gutxi emangoik, arantzazu eman koroien. Eta etxien, haren berregetzeko bizitzeko, eta hortara ez teago izango, zuen arte inongo diferentzik eta gainu zin eta amante hori jori guan. Eta gero, liburun kontatzenetan hori, gero, txapelketa bat jarri ziren, binakakoa, Gipuzkoatik gorrotxate egitean ni, Bizkaitik Azpilega eta Enbeita, iparraldetik Txanponda Matin, eta Naparrotik Arroza Mena eta Txikbeste zintzen. Eta egin izkin 3 saio. Bat Leitzan, bestie Bergaran, eta bukaerako saioa Gernikan. Eta errandoren honor, berso mundun oso medikoan berez, eta arekin nomait Mexikon da bazeko nola amistateko jende bat eta bat arekin da. Eta arekin baten ekarri zizkian, hemengo ontzako urruik ez, baina ontzako urru batzu Mexikotiken, zikat, 10-12 ze ekarri mentzitun. Eta usta bedite basarri etzigat nungo saio Parixen intzuela otzen nintzen, eta orduan eman ementzuten bile ibana, eta beste emateke hola banauteko batzu bazizkian, da nobait azkenen guzegoan, ze hori, ontzako urri hori, esan zigoan, 3 saio horietan, puntuazio altu nahi tezuen bersola jei, emango ziziola ontzako urri hori. Eta hain zuzen, 3 saiotan, nik matxeten puntuazio altuna, gorrotze da irabilok. Irazi ginean bikote bezala, eta bentsa saio honen opari hori eman ziaten Gernikan niri. Eta gero ordureko askondutetako zauan, gara joan da, nire jaiotutxea junitzen nien, ontzako hori aketze ditxuan gure amai, da gure amak esan zian dara. Han, ikustaldik? Arantzazuko amar gine eman jolako azarra nintzen, da amar gine bueltan emandik, eta oin hiri egori, oiztik endugu inorke zen da. Beha joan da izula, antzazuko amar gine eman aldeik, hakemen non beha pigalduko numer zota zen txoan, katxonde guen da. Hola joan historia horiek. Imanol, lehen hasiera mirespen handia zitzegin dira baserriko kulturaz, baina mirespen beraz zitzegin izan digu beti hizketarako, arrazoiketarako tradizioa duten jendeaz. Txikitatik izudiaren diatela arretazna izan du beti. Hizketan bizkortasuna duten jende horiek eta horrez eragin izan du gire mundu ikusteko, interpretatzeko momentu. Bai, egin izan, hizkuntzarekin jolas egite horrek beti entziak alako irri berezi bat nahi. Eragintziak irri berezi bat. Esate bateko liburuzka bat egin arindala urte batzuk errezildarrei buruz, eta errezildek netzako hitzekin jolas egiten izugarri herri garrantzitsua. Horrezatik egin liburu hori. Baina azpeitin bertan ere, baituan elementu batzuk, iztuniko arritziko modukoak. Beti bilatzen ziotenak gauzai alako izketako erabat, azpiti izan dek, errezil bezin kutsatu gabi ez, baina nahiko herri kutsatu gabia izan dek hizkuntza aldetik eta abar da, eta jende batek nostola hitzat eta hitzekin jolasiteko grina hori izan jende askoan. Eta hor baskoanik hor histori batzuk idatzita eta hori buruz, baina horianak oinena gogoratzen baino. Izan dek eta horitek azken baten da, niri ere usteat horrek erakutzi indi dala, eta bizkia bizilatu neonik ere hitzegin jolasite hori. Eta horrek, guzti horrek, zola hitzagore bai, eta euskera lantzene laundu ekiol usteanik. Hizkuntza beraren bizitasune zegorrei parte handi baten. Eta hori balietzen jakitiek, nik usteat bizipoziene laundu egiten dula. Eta olexe, gero azpiti oso bertso zalie izendek beti.
Eta garai baten Santa Eskin ibiltzen zen jendik, eta abar da. Eta gure aitonare, esan oizien garai baten koplari ibiltzen zela, baina ez bersolari bezala. Ikasitako bersoak eta berso asko zegizien koplak. Eta abar da. Hola eta, jo beste berso munduen nik lehenbizi ikasitako berso bat baso bat ondik segula azteko etzaiena bizina izan arte. Hori basarri munduko gauan. Basarri bateko motel gazte batzuk mendira jundaoan zabiltzala erbi bat harrapatu mentzien bizik. Erbi hori sakon sartuta ekarri mentzien etxea. Jo, kriston azaina intzuelagon, izena bai, erbila bizik harrapatzea ez da gerresa eta hola. Baina etxien zementzekoaten hain kaiola edo gauza erosorik zehariteko, erbila izartzeko momentuan, kaiola dingo zuela, gero pentsauta, baina egin zien etxeko saski handi egiteko ikurriz gora jarri eta gambaran saski horren azpilean jarri mentzien erbi hori. Eta amona, botelloien amona, errena menuan berez. Eta gure horien ongoan da, haik izanin esan ziotek, nola erbi bat bizi garrapatu zuten bere milio horiek. Eta amona hori erbile ikusteko jurruzioa, arezioa eta jone menuan, gambara, da azpiko ziristutik, beleuneko gara azpiko ziristutik behira eta zein ikusi. Eta bere kuriosia behintzete saski hori bizkama jasodik. Da, amona errena ongoan, baina erbila ez. Erbi horrek azpitik gertzen da ospa. Entzuan, amona hori txuri honez. Eta historia hori zabaldu menuan, guru nauzun da bar, da aniguruko persolai batek bertzu jarri metzizkoan amona horri. Eta nik, txiki, lagun bat urte egin eskin, lehenengo ikasi nuen bertzua, amona horren, bertzu zaila hartako bertzu batek. Erbi gorriba zanda begiak larriak, bustana motza eta luze belarriak, egiten zituen salto ikaragarriak, ez digarrapatuko atzo elbarriak. Hori jakutzea denei, lau bat urte geniola. Eta, osoko, jendiek, danak zortzi basarri, nahiko gertuko gituen hor, gore bailea kurioso hortan, eta ikusten zuen. Hementek gure berzola je, iakantau erbele berzo hori, danak kantatzen itxoen, esku jarri atzin da, presio baten da, hola eta. Eta nik lehenengo ikasitako berzo hori. Altzoko imazena, bersoa. Altzoko imazena da bersoa. Alda berzo hori? Altzoko imaz edo berso jartzalea. Bai. Lehen amatz haitu bat juk eta, amatzez, karo, eskola bugatu eta lanean zerako guan. Bai, hori bai. Beti haitula izan ikuntzen lanean, Ez, amak etxean utzi, ni hasi nenean ere ikuntzan. Eta garai hartan arginak, ere ikuntzeko lanik garantzitsuna bagi, lehenko txezare behire jarri eta arrizko txiek eta zein da. Eta esan zean egon baten, bazekat ere ikuntzeko grina gugela baino. Ikuste alditu arginak, berroita bost, berroita sei, berroita hamar urte baino lehenuo, ia zutik honezin da gerriko minez da nola zehatzen dien. Hoi lan gogorrak, da ez aldeko be arotz kurioso bat. Arotze hargo baino ofizitik batzeo ba, hau taller batea eta abar da. Nera nahien egin zarroa, bosturtu zarro zan Eusebio, talisteuan, ebanisteri baten, mueble egitezin taller baten da. Han, bentsete lana, galde jok, nauzilei, hau zeirako gazte bat hartuko alduen, eta baietz, han hasi nioan, 14 urte egin. Eta beste bat, zan berdiat, baserrien arrokeri pixket ibiltzen, baina baserrien ni
Tailerrea hautzeira junitzaneago, erdi ofizialaren joan. Zanen niki, basarri bakoitzien, hautzeirako erremintak ez zola lujo honduko, baina hautu joan beti, eskoara gehiago, atxurda, txarde, kerstenak eta etxeko, eta bar da, eura lantzeko erremintak hautu joan. Eta guk, gurasoek, seista jute zein garaien erremintak hartu eta basoa jonda, porkaz bat egosit, tirago magin da, bar da. Eta geho beste golde, eta zaziko, jabe inglese mat, eta beste baita, erremintak eta. Nik, 14 urte nituneako, erdi ofizialan joan, basarraien urere ikasi nien, etxeko neurere da gauzak batzuk egiten da bar da, eta tailara junintzen nien, erremintan nola, nekin batea tailara juntzien kaleumiek, esango izan burura ikie, dala baino, haiek etzegitea mailoi kertenetik heldu, burutik heldu, nik haiek etzien landu zer, eta nik basarraian eziketaz aparte beharrak eragin da eta basarrikion egin genituen lan ebeirdua. Erdi ofizial inda honen joni hautzeira. Eta enezkin, laurtean. Eta gero, gore alzuen, haien baino, behatzi hamar bat urte inguru zaharroko talde batek bat guan argin da kofra hori eta ofizial hona gaino oso eta beste bostak ituan eban ez da haotzak. Mondaltzeken enpresa bat, enpresa misto bat, haotzeien egite zeien, errezudiko ostaleko erikuntza hori intzen gaiten, hango haotzeien ibili ginoen, haotzeien. Eta, tartega, hormigoran egimertzen garaien dara, hormigine baite, bilita enpresa mistuan. Hortako gure hauzu nuan hori, aiez egoten tailer hori, eta gure aitea egon baten jondek, ara xerbila txako zerbait, zago baten ekarriko zula bile eta abar, eta aien nola zen, hemen hauzu inguru bituan gaina, 6 oso joiek eta aien galdo ziotek, zemozeoz lanak inde eta abar, eta lana dago inezin da, eta gazte bat hartuko handuko, eta zuen etxindoko, begizko eta lan hartako baratxoko lukuna eta abar da, nikzean nondik nunbaitien esan da neukeneo, iman hartuko handuko guztua, eta etorri zenen etxea esan zean hori, gaina nola hautzake baziren, gure amak zean pega ipini, ara juteko, eta nik ere ikuntzeko lan eta nire bizilua baizen, netzeko bi bizilo dituk, ere ikuntza eta garsua, bizi guztien zen ditudanak eta. Hoi izan zioen, bueno, dira, hasi nioan, aiegin, eta nik tailerri nebilien garaien erlojua oso makalauan, lentuan. Ere guntzan berez, kiston beloze egiten zen. Han ordu garaz eiteneanik. Tailerrien 8 ordu baino eroso itun netzako, ere guntzan 10 ordu, 12. Gozau eiteneanik, oin pali zeharrak harture bai, lango horra, gaurreina dalantu gabeko gauza zean orduan da, lango horrak, baina, bueno, ere guntza izan da nire bizillo. Lehen esan da mazela bersu eta ere guntza, biletan ezin dira suerti nahiko ondo biltzeko. Elkar ondo hartzuen bi ofizioaldi, elkar ondo hartzuen bi ofizioaldi eraikuntza eta berso aldu eraikuntzatik, eta eraikuntza aldu bersotik. Bai. Hori idek, eraikuntzare jartzen baldin maiz, esan dakoa ingoek eta kitio, horrez, baina bizilu baldin moguek, hau ez alitzeke nauze jeite, bebenetan zantzuen, hau hola egitu baina honek ez aluge horreko beste hau indeta, askotan, ez baina horrek aberi gauzeko, baina tarteka asma egitenean, iguali, joño, ez da gidea txarra eta horrek matatzen alako arropuntxu bat eta orduan, eraikuntzak alako sormenak ez tekarranko jotzete, baina etxe hau behau,
Etxe hau behu, eiten asteago, oindala eta 11 urte, korroko izenego ginen. Eta gero, eiten hasi ginen, krokiz astatik abituta noski, arkitekto bat egin ziren, plan nuk eta bar, eta gero zaren txan bai planu bukatu dituk, baina eiten nahi nintzen bezala, gauzak erazten homonak. Ikustek, zenbat gauza politika bar, eta bate baino gehiago esan zirateke hemen bizinek, baina, lagu politik bizia ez da, hemen guztua biziko ez da, bai, guztua, ezin hau. Baina hemen bizitzen baina gehiago gozatu nien hau egin. Hori, ege, azpaldiko ezara, guztu gulegoen altaparik ez, eta nik hemen ereguntzan emantzistak, bai bersuak, eta bai ereguntzak, dik emantzistak etarti nola kaskarrako jarrak bai, baina gozatu asko zegei dinet. Tena ama hiru zailo Joser, beste anedota bat edo, no? Hau, zuen atxiek esan nahi, nonbait, hiri. Ego kontatuek. Baina hau txiko hiru markak. Aurrena, Andre izateko itxurik ez eta etxe hauzi. Gero, kotxe ez eta hilabi melatea. Eta bai, basarik ez da bi hauzi. Horrelako izan da beti, Manol. Beti aurre hartze ditakoa. Bueno, bai, mundu honetan guztua biziko, beti eroso ez, horrek askotan behar dut, lan egitea. Baina guztora biziko aldin maiz, zerbaitetan sentitu egin berdek. Eta amak, atxiek esatean, handregare ez da etxeain. Horre aman kulpa hoan. Loiolago jesuita batek kooperatiba montatu gertzula. Esan zian terreno erosi eta azpetiko luistarrak orduan jesuitak dominatzen ginen talde batuan eta luistarretako gazte jende bat bildut, allí etxe bat egiten launduko zitutela eta peiz horrek aurretu zian. Eta gure ama enteratuan, nola jesuita horrek kooperatiba hori montatu hemen zuen, oitala hotxe, azpetin kooperatiban, lehen biziko indako oitala hotxe, eitiko plana hemen zehola eta zantzian, diruz da, garbi izan leheno, diru irazten una, asko enean irazten, baina irazten una etxien, enteratzen nean. Berko, lauan aia religioso, zeuran, eta agire zoze estudiatzen zeratzen garaien da laundu bertzezuan diru egin da da, eta diruz justu biltzen ginoan. Enteratzen nena etxien, eta aztebuka eran ematen zean, zerbait, gazturako eta hola, bentze bizi modua. Esan zean, goizien diruketek etzeko, baina goin zareran gara jartan 10.000 bezeta bota bertzean. Esan zean, horiek bilagoizken ino betien da pagozkio. Eta handik atzea, etxein diru ekartzila jo, eta beti bena betionak eugarra horko kutsagin eta alako egin dela. Alaxe, ematzen amaren biztatik, altamanean da, altaman honien, hango grupu guzan ziren, joño, hau gaina ere guntzan ibiltzek, hau honek kontrolatzen dela handu guziuk eta bar da. Gontu bentzete. Otala betxe horiek egin izkin, eta txik haben nion, hartin Andrea ere egiten eguela, eta bar. Begia berrez, hemen gurulezak eta indarra hartu zutenien, bazarrean esne behiak ez zeuden hainbesteko indarrik zitzaioan ematen ordura arte, baina gurulezak esne nola faltazun da bar da, esne sortzeko behi hobexo beste esne behia bilatu bertzeien, da Saltandera jute joan kutsak patzezian transporti eta bar da, eta jute joan mengo mazarretarrak, eta jute joan kamionak pare bat hiruga kamion, eta han egozte ziren, baukitze komenzi ziren esne behiak eta bar da, eta kamionetik kargatu, kutsa patzezianan, behi baukitze, eta gero kutsai patu zaioan bazarretarrak dirorine.
hola behintzat eta nik dola baserri mundu eta ganau ere beti izen dituzeko goko, da, ara egotu zen txofar batek egon baten komentario entzean, Zander Lantxak, urrengo lau bat, goizin, hostiel gabi bastante zein abitute, lama goizago gara, honde, behi ekartzea eta bar da. Neu londu get, kogunak eta pilo jongo Masaretan mordu ezaunek eta bar. Azer darazko jute joan amendik eta erderak egit dobeinatzatzebenak eta hango gehin behi tratu bitiko eta egi launtzen deneko zaunean igen, egin batea eta bar. Eta azkenean behintzat, dehi morroski bildu ginen da, juntako txean, lokal baten otituan kamionak eta behi gara amatetxoat da bar. Bueno, ondik gene kamionin baseo leku, beste behi matena baten nahi baldin mota, meka bueno aletxe. Gure anai eta atxe bizituan, basarri girun, ni kanponezen lanin, da, batzau nian, meka bueno aletxe. Ozi horret kapretxoko bientxa apar eta bira gazte bat, bastante politia itxin itxoan, da, bentsete, bira horren jabi izan txoan, esta noveliak, kuanto bale, eta hola, eta segitun da, tratun eskauzean, zifra etzeko gomaino duzente eskauzean da, nik etzak emango pentsauta initxoan ere eskintza, duzente baju ustez, da, bale, da, bueno, ¿cómo vas a llevar esto te mantzean? Da horta eta, almazen horta eta amildu eta kamenen kargau eta garain etxeata. Goizu laure galdin, hemen ganutzeko behin repartu eta indi goizu laure galdin etxea jo nahu. Bi antxa horrekin da, iko jo bat irikin honien baki, ganau berretxe sartzen da nien barruko, ezen marru hotz eta. Gora etxea hori jaikiko handa, zi pasatzen hori hemen da. Zer dek esan zen da, biantxik garrit. Biantxik garrik gala? Eta, hola, eta, bai, ez buna etxan, ze engartatu zen, edan da bar, eta, igauzu judanak, leheno andrarik ez da, etxi indik eta, oin, basarik ez da, behi ozialdek. Bueno, eta azkeneko ia ire perfila pixateko bukatzeko, galdera bat igual, ez teka besen erantzuteko, baina egin nahi diat. Familia. Horbarreki berso bat bukatzena broma baietza eskatu nion, eta arek lotu ninduan. Ego kantatuek, arantxak ezkondu iztean, laua, eraikuntza, bezularitza, etxetik kanpoa demora asko. Asko, bai. Bersolai baten emazte erosu izeti oso zailek. Eta nik gure arantxai zer baloratzen baldin maiot, langili eta fini izetiz aparte, gu ni behatzireun de berroita malaguarren urtino izionen lehenko saioa, hemen sortze gehin. Eta ia, emango zo hori harakatu du, baina iruridiko hamarkada handi pasak genien, oso politizatu joan, garai hartan. Ordu arte debekatu zeon, matizea, baina hori gero esplikatu behit. Kontu badek, eskual kulturan alde eta abar da, Bersolaiak izan di bere garrantzi bat, nik izan bat maila eman ongo no, baina bintzen mundu urtan da bar da, eta gure arantxak ulertu etxezian hori, eta garrantzi ematen zoan, abertzale familikoa, gaiotzez eta gebeak mundu hori oso domenaik, eta Bersolaiak zerbait fundamentuzko egiten nahi ote ginen sinistitutu eta bar, eta bertzure gustatzen zitzen joan, bere mailean da, orduan onartzezian, egiten ikun gaupasak, eta egiten ikun parrandak, eta parranda, oso mundu, nik
aste barruan eraikuntzakin atope, bezien aurre jagitzeago egite martxa, eta iluntzin askotan, normalin otordu egitea eta gustatzen zea, baina iluntzin askotan, bileri zala, etzala, bazala, umi goira jondago eta bada. Bersolai baten emazte izieti oso saliadek, baina zerbait zentzuzko iten aiote gaine sinistuta, nahiko ondo eman diau, nahiko ondo ez, oso ondo, eta nik txalotzeiet nire emaztien jarrera, eskarrak horri, bestela bersolai bat agontatzen zaileek, holaxe, eta, bueno, berso munduen estuosunak epazeski bagaina, baina gozatu asko indiat, eta gero txinizenetan giro horreke baite. Jo, lau alabake zoritxarrez igual mehezi zuten aina mimoen itxoan, eman alunun guzinen launtzen itxoan, baina ematik ondik ematen agola. Lau alaba eta bosgarrena emaztie, hori zortzioanek kristona bai.